talde edo bakarlari onenari gaztea saria irabazlea da. 1, 2, 3, BENGO! ¡Soriona! Bueno, Aitor Bengoechea, abiazutik. ¡Txalo beroan mesedez! Hor, atrila. Horti mikrofono, bengo, zuretzat. Ei. Nik uste momentu hau eskertzeko momentua dela, batez ere lehenengo gazteko jendiai mila esker. Gero ere bai, bizirik diska berrian parte hartu duten guztiei, artista guztiei, eskerrik asko ere bai bihotzez jorre gotegatik eta parte hartzegatik. Eskerrik asko ere bai familiai, lagunei eta batez ere nik uste hau dijula nirekin beti dauden 10 lagunei, guztela leku guztiz da lagun guztiak, eta hoxe, hau zuentzako da, mila esker bihotzez. Hau,